Tutorial honetan aplikazioa modu intuitibo eta errazagoan nola abiaraz dezakezun ikusiko duzu. Horretarako mahai gainean lasterbide bat sortuz, postara sartu eta iritsi zaizun mezua aukeratzen baduzu. Web aplikazioa ireki ahal izango duzu estekaren gainean klik eginez. Hori ondo dago mezua berria bada, baina hala ez bada, zure sarrera erretiluan bilatu beharko duzu mezua. Tutorial motz honetan, aplikazio hauen nabigatzailera sartu gabe irekitzeko modu asko errazagoa eta azkarragoa erakutsiko dizut. Aplikazioa zuzenean zure mahai gainetik abiaraziz, Google Chrome nabigatzailea ireki ondoren, sakatu goian eskuinean dauden 3 puntutxoen gainean, hautatu gorde eta partekatu izeneko aukera eta ondoren, sakatu zuzeneko sarbidea sortu. Idatzi zure aplikaziorako nahi duzun izena, eta hautatu leiho gisa ireki aukera. Horrela, aplikazioa irekitzen duzunean, leiho independente batean irekiko duzu, nabigatzailea ireki beharrik gabe. Bestela, nabigatzailearen barruko erlaitz gisa irekiko du. Behin aukera aktibatuta, sortu botoia sakatu eta aplikazioa irekiko da. Mahai gainean zuzeneko sarbidea sortu da. Orain aplikazioa itxi eta berriro sartzaitezke diskbal ikonoaren gainean klik eginez, estekaren bila ibili beharrik gabe, leiho berri hori zure gustura egokitu edo doitu ahal izango duzu. Eta aplikazioa itxi eta berriro irekitzean itxi aurretik zuen itxura mantenduko du. Lasterbide hori kentzeko, ireki lasterbidea eta sakatu goian eskuinean dauden 3 puntutxoen gainean. Ondoren, hautatu aplikazioa desinstalatzeko aukera, eta datuen ezabaketa aktibatu edo desaktibatu ondoren, sakatu kendu botoiaren gainean. Zure mahai gaineko zuzeneko lasterbidea ezabatu da. Uste dut aplikazioarekin lan egiteko modu errazagoa eta azkarragoa dela, gure postan estekaren bila ibili beharrean.